nik uste denbora juten nahi zaigula, ez? Baina, Europar Batasunakoa, igual, aspergarriena iruditzen zaizue, nik zinez saiatu naiz, divertigarriagoa egiten, eta kendu ditut oso... Esaten dezte, literatura, dagoen literatura, Europar Batasunaren ingurukoa da, aseptikoa, zaila, osea, oroar, zaila inore gustatzen, ez da zientzia politikoa ikasten dutenei ere. Osea, da oso trinkoa, oso gai bereziak, eta disiplina guztiz, ez, berezia. Orduan hor, bueno, esan, Europar Batasuna dara lobby bat, eta hasieratik izan zen kapitalismo globalaren dispositibo bat, ez bakarrik, baina dispositibo bat, aurrera eramateko neoliberalismoaren politikak, eta horregatik hain zuzen ere Europar Batasunan legebiltzarra da, zertarako balio, eta ez du inoiz zertarako balioko. Bai, baukate horreko dezizio, eta horrelako gauza, baina ez zertarako balio, orduan hor esplikatzen da pixkat, zen nolako dispositiboa den, eta nola dagoen nahi eta egina, Banku Zentralarena, Europar Batzordea, Europar Kontseilua, nortzuk agintzen duten hor, noski ez herritarrek, ez legebiltzarrek ez horrelako ezer, baizik eta estatu buruek eta lobbygintzan dabiltzan enpresak, horiek dira politikak egiten dituztenak, eta gure ehuneko 80, guk hemen aplikatzen ditugu, ehuneko 80 politika publikoetan han erabakitzen da. Orduan, horregatik esan nahi ez, sekundutaraino, herritarrok bizidea ezjakintasun batetan noski, zeske hau jakiteko, eske hortara jarri behartzea. Ez da bat batean enteatzen zean zerbait ez, jarri behartzea, ez? Eta ez jakintasunaren bidez, ari dira ere ofentsiba guzti hau aurrera eramaten, bai?